Aratz Oreizola eta Jokin Aramburu ditugu gaur hemen gurekin. Pistako Espainiako txapelketan jokatu dituzten proba guztietan dominak irabazi dituzte. Lau bakoitzak. Gainera, Jokin Espainiako txapeldun izan da kilometroko proban eta bikoteak zilarra lortu du. Aratz berriz Europa eta mundu mailan konpetitzen ari da azkenaldi honetan. Guzti honengatik udalaren aldetik ere zoriondu nahi zaituztegu. Bi kirolari gazte hauek etorkizun oparoa dutela erakutsi dute eta harro egoteko moduko emaitzak izan dituzuelako jaso ezazue. Gure aldetik lore sorta bana eta oroigarri bana txalo bero honekin. Thank you.